Kaixo, Joseba, Ester naz, eta gaurkoan zarautzen gaude, Tidore ongizate uhartean. Tidore ongizate uhartea bi lokaletan banatuta dagoen proiektu bat da. Hauxe, kafeteria jatetxia da, nun janari osasuntsua sustatzen den, bertako produktuakin, eta gero dakagu jogako estudioa. Tidoren izena, Indonesiatik dator. Tidorek uharte bat da, ni bertara heldu nintzen, oindala 8 bat urte lagun batekin nabigatzen, baina ni baino lehen Juan Sebastian Elkano heldu zen uharte horretara. Bertako erregia eta erakutsi zotzan euskera. Ordun, esaten da, bertako poblazio zati bat euskera gantzaten zala. Tidoren eskaintzen duguna dira gozariak, baskariak eta afariak eta tarteko guztia. Eta gero etxera eramateko zerbitzua bebai gozaritik, hau da, gozaria, baskaria eta afaria etxera eramaten dizugu. Intolerantziak eta alergiak kontutan eukitzen ditugu gure elikagaiak prestatzen ditugunean. Hemen dakaguna da zapore anistasun handia espezien bitartez. Gozaria instituzio bada eta buelta ematen mundotzau betiko gozari xai. Aurkitzuleik edozu bol diferentiak, jogurrana, azai bola pitaia, eta baita tostada diferentiak. Eta bertan indako zukuak, fruta, barazkiak eta superelikagaiak nahaztuz. Gure berezitasuna boda-bola dira. Hau da, bola handi baten, 6 elikagai aukeratzen dituzu eta zure ensalada propilua itia dakazu. Eta taberna baten, ezin da kafeik falta. Guria gainera, bertako ekoizle batek guretako espreski egiten digu. Tidoreko janarixa da ona zuretzat, ona planetarentzat eta goxo-goxua. Eta Tidore ulertzeko modu egokiena Tidore probatzia da. Eta horretarako Imanolekin utziko zaituet. Gaurko urtean, banh mi bat egingo dugu. Banh mi, vietnamitaz nahi duzan bokadilloa. Eta guk Tidoren gure erara egiten dugu. Gure bokadilloan saltza egiteko, egiten du maionesa bat eta eramaten du mostaza, garbantzuan ura, ospina, gatza, txile fermentatua eta baratzuria. Gero bokadillo dauka, naranja zukua, limoi zukua, soja saltsa, tomate deshidratatuak, tipula, berdura enkurtido batzuk, kanoniguak, cilantro eta zebollino. Eta berez bokadillo egiten da txerriarekin, baina Tidoren ez zego gustatzen asko haragia erabiltzea. Eta honek, haragi itxura izan arren, ez da haragia. Izena du jackfruit, eta da Asia inguruko fruta bat. Eta da superelikagaia, zera dozka vitamina pilo bat, eta mineral eta proteina asko. Aurrena, egingo dugu hau marinatu. Eta jackfruit marinatzeko, erabiltzen dugu limoi zukua, soja pixka bat, eta naranja zukua. Eta utziko dugu ordu bete inguru marinatzen. Maionesa egiteko erabiliko dugu baratzuria, txile fermentatua, mostaza pixka bat, garbantzuan ura, ospina eta gatz pixkat. Bukaeran maionesa normal bat bezala olioarekin. Hain gehatzen zaigu banh mi bokadilloa montatzea. Joseba, hori hau ezagutuko zu, ez? Zure etxekoa da. Azteko jarriko diogu maionesa base bat. Ondoren jartzen diogu kanonigo batzuk. Baina hemen daukagu jackfruit, marinatu eta gero egin dugu tipula eta tomate konfitatuakin nahaztu eta pixkat sukaldatu. Eta geratzen da horrela. Jartzen diogu kanonigoen goian. Orain enkurtido batzuk jarriko eskio. Eta bukatzeko jarriko eskio cilantro pixka bat, tipulin pixka bat, eta belar hauek emango diote freskotasuna. Bokadilloai. Eta azkenikan tapa jarri eta listo. Bokadillo hau osasungarria izateaz gain, kristona dago. Joseba, bokadillo honik kozkaitzeko, zarautzeko Tidorera etorri biko zare. Agur! Agur!